Eskerrik asko prentsa horri honetara etorri zarielako, eta, batzuk ezaguna gara, baina gaur zinegotziekin batera dago beste pertsona bat, Carlos Renedo, arkitektoa da, gurekin gai honetan lanean egonda, eta baita ere, badago Consejo, ez dakit izena zehazki nola dan, ez du gure zantxarto, uste Consejo Asesor de Planeamientoa dala, baina igual erratuten naz Holanda, ez? Eta hor dago kide moduan lanean ere, orduan pentsatu dugu gaia oso teknikoa dalez, interesgarria da, interesgarria zan gurekin egotea, galdera teknikoak egoten baziran, erantzuna emoteko. Eta besterik gabe, hasiko gara azaltzen gure proposamenak, gure planteamientoa datorren ostegunean, batzalue uda honetan eztabaidatuko dan PGU-ren horren inguruan. Eta ni baino lehenago Asier Gonzálezek hitzartuko du azalpenak emoteko. Egunon, lehenik eta behin esan, seguramente bihar herritar askoren begiak eta belarriak ez direla egongo plenoan, egongo direla kalean, udaletxe aurrean elkartuko direla herritar asko, langile asko, eta ziurrenik hori izango da interesgunerik nagusiena bihar. Hala ere, Bilboko EH Bilduk, uste du, derrigorrezkoa dela bihar plenoan APOaren alegazioaren bazterketa edo onarpenean egotea, hori ere garrantzizkoa dalako, eztabaidatzen ari delako datozen urte luzeetan zelako hiria nahi dugun, ez bakarrik antolaketa urbanoan, baizik eta antolaketa sozioekonomikoan ere bai, ezta. Guk eskatu genion alkateari pleno hau aldatzeko egunez, uste dugulako eragina daukala, grebak, eta, esan ziguten ezetz. Alkateak esan zigun ezetz, ezin zela aldatu, ez daukala zer ikusirik bata besteagaz, eta hor da, gure planteamentu da, bihar bakarrik PGU-aren edo hiri antolaketarako planaren eztabaidako puntu horretara joatea. Hori izan da, bihar alegazioen baztertzea edo onartzea jartzen da mahai gainean, eta APOaren prozesuaren beste hito edo beste puntuetako bada, eta, uste dugu udalak egin duen informean, alegazio hauek aprobatzeko edo baztertzeko, batez ere gain jartzen direla interes espekulatiboak, Eliza Katolikoaren, berezik Eliza Katolikoaren interesak jartzen direla mahai gainean, eta onartzen direla euren alegazioak, enpresa pribatu handiaren alegazioa jartzen direla mahai gainean eta horrek onartzen direla, eta aldiz, auzotarrek, auzo mugimenduak, herri mugimenduak, mugimendu ekologistak, horiek planteatu dituzten proposamenak, horrei jartzen direla dudan, eta hori baztertzen direla batez ere. APOak planteatzen du datozen urteetarako, halako pelotazo urbanistiko importanteak. Errekaren alde bietan, gainera ura erakundearen planteamentua kontutan hartu gabe, eremu inundableak izan daitezken horietan, hainbeste etxe bizitza planteatzen ditu, gainera gehienak libreak. 16.000 etxe bizitza planteatzen ditu. Ez du kontutan hartzen, Bilbon badirela 5.000 etxe bizitza utxik dagozenak, edo ez du kontutan hartzen, birgaitu beharko liratekeen hainbeste etxe bizitza, horiek birgaitu beharko liratekela, eta ez etxe bizitzare gehiago eta gehiago eta gehiago egitea, kontutan hartu gabe demografia beste norabide batean doala gaur egun. Orduan, uste dugu, eta gainera holan azaltzen du Eusko Jaurlaritzaren ikerketa batek, inkesta batek, hiritarrek nahi dutena da etxe bizitza soziala eta alokerakoa, 70%an ganera. Eta hori ez du kontutan hartzen udal gobernu honek,
eta orduan hipotekatu egiten du, metro karratu guztiak hipotekatzen ditu Bilbon, inmobiliarien alde eta etxe bizitza pribatuaren alde. Orduan ez dakigu zer etorkizune usten dugun, plan hau aprobatzen badugu orain eta alegazio hauek aprobatzen baditugu, ze hiri usten diogun gazteriari datozen 20 urteetarako adibidez. Etxe bizitzaren arazoaz aparte, kontutan hartu beharrekoa dabe bai, zona libreak edo berdeguneak edo basoak, horre guztiak zelan planteatuko dizkigun udal gobernuak, bai, planteatzen dutena da, zelan esaten da, baso gune batzuk hartzea zona berde gisa ez direnean aprobetxagarriak, bai, basoak dira, baina ez ditugu aprobetxatuko aldapatxua direlako edo parke bezala erabili ezin direlako. Orduan, uste dugu hor trampa egiten duela udal gobernuak, esaten duenean ez dakitzen bat metro karratutan handituko duela Bilboko berdeguneen azalera. Eta beste alde batetik, eta amaitzeko ez da, 85. urteko plangintza dakargu onaino, orain aprobatu behar dugu berria, eta 85. urteko plangintzaarek batez ere egiten zuen Bilboko erdigunaren aldeko apostua eta auzoak usten zituen bazterrean, eta aprobatzera doazen apo berriak ez du indartzen auzoen aldeko apostua. Jarraitzen du zenturan pentsatzen, Zorrotzaurren pentsatzen, Zorrotzako puntan pentsatzen, eta oso distiratsua diren proiektuetan pentsatzen, baina herritarrak erdigunean jarri gabe, gure ustez. 275 alegazio egon dira. Horietatik asko, auzotaren errebindikazio historikoak izanekoak, eta horrek dira gehienak, bazter usten direnak, eta onartu egiten dira Eliza Katolikoaren interes inmobiliarioak batez ere. Horregatik, uste dugu ilusio sartu genuen apoaren ganeko eztabaida eta lanketa, baina astiro bagoaz ikusten berriro zeinen alde planifikatzen den hiri hau. Eta guk posizio hori edo kritika hori egingo dugu hemetik eta biharko plenoan eta baita etorkizunean aprobatu behar diren beste hito batzuetan ere bai.